Ongi etorri jaun Andreok. Guztion segurtasunerako eskertuko genizueke honako neurriak betetzea. Zuen eserlekuetan geratzea ekitaldia bukatu arte. Derrigorrezkoa da maskara jartzea. Ekitaldia bukatutakoan eserita jarraitzea aretoko arduradunen aginduei kaso eginez. Aretoa pixkanaka hustu ahal izateko. Por su seguridad, les agradecemos que permanezcan en sus asientos durante el transcurso de todo el evento. Es obligatorio el uso de mascarilla. Cuando finalice el acto, atiendan las indicaciones del personal de sala sin levantarse, para facilitar el desalojo paulatino de la sala. Eskerrik asko. Onenak izatea, esatenan moduan. Bueno, dena da, mi esker etortzeagatik. Egiten duen arratsaldeak inda hona etortzea batzutan zaila egiten da. Eta eskertzen da zuen presentzia. Gaur dakagu gurekin Ekaitz Etxeberria, bera bizkaitarra da. Baina, joan den urtean doktore titulua eskuratu zuen. Hain zuzen ere, antzeko gai batekin, taktika militarrak eta gerra mundua Erdi Aroan. Bere bi zuzendariekin, Jose Ramón Díez de Durena eta Jon Andoni Fernández de Larrea, Euskal Herriko Erdi Aroko bi esperto, bi espezialista. Eta, gaur datorkigu pixkat hitz egitea gerrari buruz. Dakizuten moduan, prestatu genunean hitzaldi sorta, pentsatu genuen pixkat gaitegi zabal bat ematea, ikuspegi zabal bat emateko garaiari, ez? Askotan gai oso konkretuak aztertzen dira, baina ez da kontestua ere ikusten, eta orduan, gai batzuk igual pixkat errenka gehatzen dira. Nik uste dut, proposatu ditugun gaiekin, pixkat kontestu edo testuinguru oso hori ikusko dela, eta, gauza batzuk ere lotzeko gaitasuna edukiko ez dute hitzaldietara etortzen bazate. Adibidez, datorren astean, dator Álvaro Adorlerga, eta harrek hitz egingo digu Nafarroko legitimisten edo saiakeren inguruan, ezta? Egituten moduan 1512an Nafarroa konkistatu zuten gaztelarrek, baina gero alborretarrek edo, eta gero borboitarrek, saiatu ziren berriro berreskuratzen. Orduan, nik uste dut hori ere pixkat lotuta egongo dela gaurko gaiarekin, eta ez dakit berak aipatuko ote digun gai hori ere sikiera azaletik edo. Justu giro hortan gaude, testuinguru hortan, Nafarroako konkista, Frantzia eta Espainian arteko gerrak. Besterik gabe eta eskerrak emanez berari tortzeagatik hitza emango diot. Ni bertara pasako naiz eta horrela aukera izango du maskaria ditxosa kentzeko. Eta horrela hobeto ulertuko zaio. Horrela. Eskerrik asko Álvaro. Beno, lehenik eta behin eskerrak eman nahiko nituzke, jarkatu ze, egozten ez. Honekin, eskerrak eman nahiko nituzke bai Álvarori eta baita ere Miguel de Aramburu elkarteari hona etortzeko gonbidapena luzatzearen. Eta era berean noski zuei Koldo Mitxelena kulturnera gerturatzeagatik. Álvarok esan bezala egun ona egiten du eta eguraldi ona egiten du, beraz eskertzekoa da. Beraz, gerra zaitu naiz. Erdi Aroaren amaieratik, aro berriaren hasiera aldera, gerran eman ziren aldaketen inguruan arituko naiz. Aldaketa hauek Euskal Eremuan nola eman ziren hobeto ulertzeko bitan banatuko dut hitzaldi hau. Lehenengo, Europar kontestuaren inguruan arituko naiz, eta gero, Euskal Eremuaren inguruan. Beraz, 15 eta 16 mende artean gerra aldatu baldin bazen,
gerra hau nola gauzatu zen galdera importante bat da. Izatez, historiaren artean eztabaida bat piztu zen, 20. mendearen erdian, gutxi gora bera. 2. erdian. Eta batzuen ustez, aldaketa militarura, gerra nola aldatu zen, iraultza militar bat izan zela defendatzen zuten. Hemen, ikus dezakezue, hori da, agian libururik garrantzitsuena, Geoffrey Parkerrek idatzitako La Revolución Militar, eta, Geoffrey Parker beste batzuekin, Michael Roberts, eta, beste historiari batzuekin, hau defendatzen zuten iraultza bat eman zela, iraultza militar bat, Erdi Aroaren amaieratik, Aro Berria, Aro Berria arte. Noski, beste historiari batzuek, historiari hauen aurka egin zuten. Esan ez aldaketa militar gehienak 14. mendeetik jada ageri zirela. Ez zirela berriak 16. mendean. Nire aldetik azken hauekin kokatzen naiz, hau da, iraultza militarraren teoriaren aurka kokatzen naiz, eta horrela aurkeztuko dizuet gaurko hitzaldian. Berez, Alvarok esan bezala, Erdi Arolaria naiz, eta Erdi Arolaria naizen heinean, ulergarria da berez aro berrian ematen diren aldaketa askoren erroak Erdi Aroan bilatu nahi izanak. Normalean historiari guztiok berdina egiten du, nahiko normala da, guztiok gure ikertzen dugun garaian beti bilatu nahi dugu aldaketaren, aldaketa nagusiak bilatu nahi ditugu. Dena den, beraz, ikus dezagun gerra nola bilakatu zen. Azalpena behintzat, Europako azalpena agian hobeto arituko naiz Euskal Herriko partean, labur egiten zaituko naiz, zarrela nahi izan gero galderetan sakondu dezakegu nahi duzuen puntuetan. 14. mendetik aurrera, Europak gerraren areagotze bat jasan izan zuen. Gorakada hori, estatu modernoaren sorrerarekin lotu izan da. Gerra eta estatu eraketaren arteko erlazio sakona antzemanez. Hau da, historiari askok zioten, gerra areagotu egin zela, eta era berean estatu modernoa sortu egin zela. Eta estatu modernoa sortu zenez, gerra gehiago eman zirela. Hau da, sorgin gurpil baten antzera. Gerren areagotze horri aurre inalizateko estatuek oste feudalak berriztu behar izan zituzten, ejerzito profesionalak sortuz. Hemen, indizuet, gutxi laburpen txiki bat ez da, zer agertzen den hor, izkinean, baina ikusten da, ezta? Hoi dira Erdi Aroan zeuden 3 ejertzito mota gutxi gora bera. Garapen bat eman zen, lehen motatik 3. motara arte, baina ez leku guztietan, beste leku batzuetan, adibidez, lehenengo kategoria hortatik, 3. kategoriara salto egin zuten, baina hori orain azaldu dut. Beraz, oste feudalak aipatu ditut. Oste feudalak normalen ikusten duzuenez hor, foruek arautzen dute, haien zerbitzu militarra, eta derrigorrezko zerbitzu militarra da. Hau da, nobleek alde batetik zerbitzu militar hori zor diote erregeari, feudo baten truke, hau da, jaurerri bat jaso dutelako, edo gaztelu bat, edo pena delakoa. Gero ja, Erdi Aroaren amaiera aldera, hori dirutan emango dira feudoak. Feudo bat jazda izango lur zati bat, akaso soldata bat izango da. Hori alde batetik, nobleak. Beste alde batetik, herrizea daukagu. Eta herrizeak derrigorrezko zerbitzua sortzion erregeari. Batez ere, 16 urtetik 60 urte bitartera, juten zen tarte horretan, eta den gizon guztiek sortioten zerbitzu militarra. Erregeari. Noblei pixkat ezberdina da, baina berdina izan daiteke, depende zein lekutan. Hala ere, sistema honek arazoak sortu altzitun. Adibidez Ingalaterran. Ingalaterran ez dakiz ezagutzen zuen Eduardo Lehena erregea, Braveheart filman agertzen dena, gaiztoa dena. Eduardo Lehenak Gales konkistatu zuen. Eta Gales konkistatzeko adibidez 1977 urtean bere zaldunak deitu zituen.
eta soilik 228 zaldun agertu ziren. Hurrengo urteetan beste kanpaina batzuk urtu zituen, eta 1903an berriz ere bere zaldunak ditu zituen, eta soilik 15 zaldun aurkeztu ziren. Beraz, hori ikusten zen nola Erdiaroko oste feudalen edo derrigorrezko zerbitzuaren modelo hura agortzea zegoela. Sistemaren ahulezia hauei aurrera egiteko, 100 urtetako gerran sortu zuten zeozer ingelesek. Lehendik ere sortua zegoen, baina haiek izan ziren lehenak hori eskala handi batean ipintzen. Eta hori izan zen ejertzitoen profesionalizazioa. Hori da bigarren puntua ikusten duzuen hor. Ez dago derrigorrezko zerbitzurik, edo egon daiteke, baina aldi berean voluntarioz osatutako armadak agertuko dira. La Malagarren mendiaren erdialdera sortzen dira batez ere hauek. Lehenengo Ingalaterran eta aldi berean 20 urte beranduago Nafarroan, Carlos Bigarrenaren erreinaldian. Eta, voluntarioez osatzen ziren ejertzito hauek, eta soldatapekoak ziren. Soldata bat jasotzen zuten, zerbitzu militarren truke. Eta, lehen esan bezala, hauek estatu berrien, hau estatu modernoen eraketaren bat estu inguru horretan kokatu behar daukagu, eta estatu berrien beharrak, estatu modernoen beharrak asetzeko sortu ziren. Eta, aldi berean, estatu modernoaren garapenari esker posible izan ziren ejertzito profesional hauek, ez ziren baten merkeak. Ejertzito profesional hauek ordaindu behar ziren. Eta horrek lagundu zuen, ez zen zergatik bakarra izan, baina honek lagundu zuen gero zergen zentralizazio handiago bat ematea, edo adibidez gorteak, erabiltzen ziren, dirua nola biltzen zen, hori pixkat kontrolatzeko erregarekin, eta diru hori erabiltzen zen ejertzituak deitzeko. Baina hori ez da importantena, soilik adibideak hor dituzue. Inglaterra eta Nafarroa izango dira esanguratsuenak. Beste batzuk daude, adibidez Aragoiko koroa, eta batez ere horiek. Bale, eta azken puntua, eta hau izango da importantena, hauek izango dira gero, hemen aztergai izango dugun garaian, 16. mendearen hasieran. Ejertzito iraunkorrak. Beraz, zein ezberdintasun daude ejertzito profesional eta iraunkorren artean? Ejertzito iraunkor batean dagoen soldadu bat profesionala da. Baina ejertzito profesional batean dagoen soldadu bat ez da zertan iraunkorra izan behar. Hemen ezberdintasun nagusiena da soldaduak beti soldadu direla. Ez daukatela beste lanbiderik. Soilik soldaduak dira. Eta, egunero jarduten dute soldadu gisa. Ez dakit ondo hori, baina oso arrala da bi kategoria hauek ezberdintzen dituen muga. Hala ere, soldatapekoak, beti gerrarako prest daudenak, horiek dira ejertzito iraunkorretan parte hartzen duten soldaduak. Hasieran soilik zalditegia izango da ejertzito iraunkorrauen parte. Eta gero ja, oinezkoak ere sartuko dira. Baina erdiaroan bezala, lehenik, hau berez erdiaroan sortu zen, 15. mendearen erdialdean. Lehenik eta hasieran nobleak sartzen dira, eta gero ja, oinezkoak. Oinezkoak normalen errizea dago, eta jazta. Eta hor behan, jarri zizkizuet adibide batzuk. Adibide, eta hori dira esanguratsuenak. Frantzia zen ejertzito iraunkor bat sortu zuen lehena. Ejertzito iraunkorrak existitzen ziren, baina erromatar legioak ejertzito iraunkor bat ziren. Baina erdiaroan ez zain naiz. Horreko Frantzia, gerora Bretainiako konderrian ez eta konderri bat izan autonomi osoa zeukan ejertzito bat izateko. Eta ejertzito iraunkor bat sortu zuen, gerora Borgoña eta azkenik mendebaldeko Europan Gaztela. Nafarroak ez zuen ejertzito iraunkor bat sortu. Nafarroa justo geratu zen ejertzito profesionalean. Eta horrek gerora bere ondorioak izango zituen konkistaren garaian. Vale. Beraz.
errepaso nahiko azkar honekin ikusi duzue zein motatako ejertzito zeuden eta zein motatako zeuden erdiaroan eta zein motatako ejertzito ja agertu ziren aro berrirako. Hau da, 16. mendearen hasierako. Hala ere, kontuan hartu behar daukazue, hiru mota hauek, hirurak elkarrekin bizitzan zirela bai 15. mendean eta baita ere 16. mendean. Eta hau oso importantea da. Adibidez, eta hau gero azalduko dut, euskaldunak aurkitu altziren 16. mendea hasieran, bai ejertzito iraunkorrean eta baita ere derrigorrezko zerbitzupean. Estatu modernoak garatu zirenez eta ejertzito iraunkorrak sortu zirenez, honek beste gauza bat ahalbidetu zuen. Eta hori izan zen, konkista handien garaia. Lehenik ere, erresumak konkistatzen ziren, erdiaroan erresumak konkistatzen ziren. Baina, 15. mendearen amaieratik aurrera asko zarazagoa zen hori. Ze erregeek geroz eta botere gehiago zeukaten geroz eta diru gehiago, diru horrekin geroz eta ejertzito handiagoak batu altzituzten, eta testuinguru horretan kokatzen dugu bai Granadako konkista, baita ere Bretañako konkista, ikusten zuen hor nola Bretañak ejertzito iraunkor bat sortu zuen 1494an, 1489an. 1480 konkistatu izan zen Frantziatik. Eta gero noski Nafarroko konkista. Guzti hori dena testuinguru horretan kokatu behar daukagu. Beraz, hasiera batean erdiaroan, gerora baita ere aro berriaren hasieran, ejertzitoekin beste gauza bat kontuan hartzen da normalean. Eta hori da armen kontua. Normalean, gerlari bakoitzak bere armak erosi behar zituen. Eta hori kontu importantea zen, ze horrek ejertzitoetatik kanpo usten zituen adibidez behartzuak. Zein zituzten hain armak erosi. Hau ez da aldatuko 16. mendearen amaia arte. Hau da, gaur ez dut, garai hori ikutuko. Hemen justu gaur ikutuko garai honetan autoekipazioa da nagusi. Eta armen inguruan orain arituko naiz. Kontu txiki bat, lehenengo kategorian derrigorrezko zerbitzuan normalean horiek gerlariak direla diogu. Soldaduak direla soilik diogu profesionalak direnean. Bale, soilik bigarren eta hirugarren kategorian. Bale, orain armen inguruan imaginatzen dut guztiok ikusi duzuela noizbait zaldun bat, igual filmeren batean, igual interneten edo serieren batean, ez dakit. Gutxi bara bera 15. mendearen bigarren erdian horrela juten ziren jantzita arma gizonak. Arma gizona normalean da zalditeria astuna. Eta beti iaia beti nobleak ziren. Hau noble ingeles bat da, zaldun ingeles bat. Edo arma gizon ingeles bat. Arma gizon ingelesek normalean oinez borrokatzen ziren. Ez ziren zaldiz borrokatzen, ez eta zaldia gabetzen zuten, guduzera ere juteko eta jazta. Edo ies egiteko galtzen baldin bazuten. Eta hauek askotan oinez borrokatzeko armak erabiltzen zituzten, irudian ikusten den bezala. Hori da armen egoera, 15. mendean, gutxi gora bera. Beraz, zer aldatu zen? Nola heldu zen? Hau izan da gure bia puntua. Baina kontua da hauek agertu zirela. Suitzar pika gizonak edo, lantxariak ez nuke zango, pika erabiltzen dute lantza baino. Beraz, suitzar pika gizonak. Ez dakit noizbait entzun duzuen zer diren, hauek, suitzar pika gizonak edo, noski bere izenak dio moduan suitzarrak dira, eta oinez borrokatzen ziren. Eta pika erabiltzen zuten. Ikusten duzu hor irudian lantza luze hori erabiltzen zuten. Eta gero, gudu zelaian, Alejandro Handiaren antzera borrokatzen ziren, hau da falangeetan, formazio itxiak, lantza luzeak, eta
zalditeriak abatzeko egokiak omen ziren. Ezkerraldean daukazue, Suitzar pikalizonak erdiaroan, eta gero ja eskuinean daukazue Suitzar pikalizon horiek 16. mendearen hasieran. Ez dakit noiz bat ikusi zuen 16. eta 17. mendeko gerra nolakoa zen igual irudiren batean, filmeren batean, beti ikusi agertzen dira pika luze horiek, baita ere gero arkabusak eta hola, gerraketeko mota horren erroak amintzea aurkitzen dira. Justo, Suitzarrekin. Nola bilakatu ziren famatu Suitzarrak? Borgoñarrak saiatu ziren haien lurrak konkistatzen eta haiek, haien taktika hauekin, lantzekin borrokatu ziren, Carlos Borgoñako dukearen kontra, eta irabazi zuten bi bataietan eta hirugarren gudu batean irabazi zuten eta Borgoñako dukea hil zuten. Eta horregatik pizkanaka famatu bilakatu ziren. Honek baita ere beste kontu baten inguruan hitz egitera garamatza. Suzko armen inguruan. Justo ja, 15. mendean, suzko armak asko zabaltzen ziren. Berdiarotik aro berrira begira, eman zen aldaketarik nagusienetarikoa suzko armen areagotzea izan zela esan hori da. Eta horrekin batera, lehen aipatu bezala, Suitzarren estiloa kopiatu izana. Aro berrian egiten zen gerraren oinarriak erdiaroan ezarri baziren, hasieran aipatu dut batzuen ustez aldaketa hauek iraultza militar baten ondorioz eman zirela. Iraultza handi hori bi iraultzaz osatu omen zen. Hau da, iraultza militar bakar bat, baina bi iraultza txikiz osatuta. Alde batetik, historiariak diote. Infanteriaren iraultza eman zela, hau da, haien ustez, erdiaroan saldunak ziren nagusi, eta zalditeria zen nagusi, baina gero ja, 14. mendetik aurrera gutxi gora bera, haiek diote infanteria izango zela nagusi. Europako hainbat gudu zelaietan, garaipen esanguratsuak lortu zituztelako. Bigarren iraultza, bolboraren iraultza izango da, edo suzko armen iraultza. Historiare hauek diotenez, kainoiak agertu zirenetik garapen puntu batera hilatu ziren, gutxi gora bera 1920an, eta momentu horretatik aurrera, erdiaroko arresiak ez ziren gai kainoiei aurre egiteko. Hori da, historiare hauek defendatzen dutena. Hasieran esan bezala, nien zut uste, ez da infanteria iraultza bat eman zenik, ez da kainoien iraultza bat eman zenik. Eta nire sedea, gaur baita ere eta soilik azaltzea zein izan zen, Europako testu ingurua eta Euskal Herriko testu ingurua baita ere, baizik eta azaltzea nola aldaketa hauek, bai infanterian, bai bolboran, gerra nola aldatu zen, aldaketaren erroak, hola esateko, ez direla iraultzaileak izan. Hau da, epe luze batean eman zen aldaketa bat izan zela. Infanteriaren iraultzaz aritu naiz laburki, oso laburki. Hau da, bukatzeko bolboraren iraultzarekin, 15. mendeko kainoi bat. Hau Monsbech deitzen da, hau Edinburgoko gazteluan dago, eta 1949 urtean egin zuten, eta hor dago, egun ikus daiteke Edinburgoko gazteluan, ikusten zuen nahiko handia dela, ustutatzen ikusten dela hor pertsona bat, eta ikusten dela nahiko handia dela hor, botatzen dituen bola, bolatxo horiek, ara ikusten dira. Beraz, 16. mendean horrela zen gerra, lehen azaltakoa, horrela zen gerra, ikusten dituzu hor pikak, hor arkabusak, eta kainoiak baita, kainoiak asko ikusten ziren gudu zelaietan. Hau Ravenako gudua da, honetan Gaston de Foix izan, eta hauek garaiko bi irudi, bi marrazki dira. 16. mendeko irudia dira, eta eskumaldekoa, ezkerraldekoa
hori 16. mendearen hasiera aldera marraztu izan zen. Beraz, hau aldin bazen, Nafarroako konkistaren garaian, egiten zen gerra, nola heldu ziren onera. Iraultzaren alde egiten duten historialariek diote, honen erroa Flandrian eta Eskozian, honen erroak Flandrian eta Eskozian aurkitzen direla. Flandriako irudirik ez dut ekarri, baina hemen daukazue Banok Burneko udua, hemen Robert de Bruce, Eskoziako erregeak Eskoziako independentzia lortu zuen, eta berreskuratu zuen ingelesak garaitu zituenean, eta hori ikusten duzuela pika gizonek saldunak garaitu zituzten, nahiko horrek ikusten da irudian, gero King Kurt, hau nahiko famatua da, hau Shakespearen Enrique Bosgarrena bere lanean oso ikusten da baita ere. Hor, hemen eskuazaten da arku gizonek irabazi zutela batalla, hori diote berriz ere iraultzaren aldekoek, hau kuna hora, ez dakit nola ospetzen den hau, imaginatut horrela ez dela ospetatuko, baina tira, hau Bohemian dago, egungo Txekiar Errepublikan, eta hauek ustarrak dira. Ustarrak erabiltzen zituzten alako hor, bai izut ikusten dela, ustarrak erabiltzen zituzten balako gurdiak, eta gurdietan susko armak jartzen zituzten, eta baitaren lantzak eta horrela gaitu zituzten hainbat gurutza da, eta hainbat saldunez osatutako ejertzito. Eta azkenik Granson, hau da lehen aipatutako Suitzaren garaipenetako bat. 3 garaipen nagusi izan zituzten Borgoñako ejertzitoen aurka, eta hau haietako bat izan zen. Beraz, hori izan zen infanteriaren iraultza historiari hauentzat. Esan bezala, nire ustez ez zen iraultza bat eman, orain baita ikusiko du Euskal kasuan, batez ere ikusten duzuenez, 200 urtetan eman zelako. Normalean, definizioz, iraultza bat emateko belaunaldi bakar batean eman behar da eta aldaketa bortitz bat izan behar da. Aldaketa sakon bat. Beraz, 200 urtetan zehar eman baldin bada aldaketa hau, ezin da iraultza bat izan, ezin da aldaketa bortitz bat izan. Bortitzatzen denen, esan dut, sakona. Hori da lehen puntua. Hori esan daiteke infanteriaren inguruan, eta hori esan daiteke baita ere bolboraren inguruan. Bolboraren, soilik irudi bat, karrieto lehen ikusi duzuen kainoiaren irudia, baina kontuan hartu behar daukagu bolbora ezagutzen zela 13. mendearen amaieratik. Eta 14. mendearen erditik edo, bigarren laurdenetik hobeto esan da, ja kainoiak zeuden Europan, mendebaldeko Europan. Kontua da, ez dela kainoiak agertu eta derrepente importante bilakatu zirela. Berez ere, hasierako kontura bueltatzen naiz. Estatu modernoek garatuz joan ziren. Estatuek geroz eta diru gehiago zeukaten. Eta diru hori erabiltzuten, kainoi gehiago erosteko. Eta geroz eta kainoi gehiago erabili, geroz eta eraginkorragoa izan. Hori nahiko logikoa da. Barkatu? Bai, manere. Beraz, aldaketa kuantitatiboa izan, zen kualitatiboa izan. Beraz, hori infanterian aldetik eta kainoien aldetik. Aldaketa guzti hauen ondorioz gerra dauzen, hori gira da. Baina aldaketa hori zen iraultzailea izan. Ez baitzen izan bat-bateko aldaketa bat. Europar testuingurua azaldu zuet eta idei nagusia azaldu zuet. Iraultza militar horren ideia. Orain Euskal Herrira etorriko gara.
Bai. Bai. Hori da justu ideia. Garai horretan gerra oso gauza arrunta zen. Gerra berez, esan dezakegu nobleziaren funtzio soziala zela. Haiek nobleak ziren eta haiek gizartearen goiko partean jartzen ziren, haiek zirelako gai, soilik haiek zirelako gai, gerra juteko. Hori zen haien diskurtsoa. Eta beraz, herrizarentzat gerra etzen gauza ona. Zer normalean, gerra juten baldin bat ziren, gero nork batuko zuen usta. Gerra iaia beti, ez beti, baina gehienetan gerra udaldera egiten zen, justo ustabiltzeko garaian. Haientzat hori ditzen bat gauza ona, baina hala ere onartuago zegoen gauza bat zen. Eta gainera gerra gauza bat eskaintzen ziren. Kontuan hartu gara daukazue feudalismoan bizi zirela, eta feudalismo oso gizarte estamentala da, oso gizarte itxia dela esan dezakegu. Baina gizarte mailaz igotzeko aukera paregabe bat gerra zela esan dezakegu. Berez, imaginatu, nekazari bat, gerra joten baldin bazen, eta sorte baldin bat zeukan, eta saldunetzai bat agarratzen baldin bazuen, gero erreskate eskatu zuen. Erreskate horre, igual dirutza pila eman altzion. Eta horrela, pixan artizkaneka, maila sozial ez igual zen. Beraz, nahiko ohituta zeuden gerra ikustera, herri nekazarintzat ez zen gauza ona, noblentzat bai, baina esan bezala, gerraren kontzepzioa aldatu egin da. Eta horren inguruan, apunte txiki bat. Kontuan hartu behar daukagu, ingelesez, zibilian hitza, hau da zibila, gerra borrokatzen ez dena, hori 18. mendean sortu zela hitzori. Lehenik etzen hori existitzen. Erdiaroan, bazeuden borrokatzen zirenak eta borrokatzen ez zirenak. Baina horrek zegoen, esperbentasun zu gerra joden baldin bazara, erdiaroan, saldun bat baldin bazara, saldunak higal dituzu, baina baita nekazariak. Hor ez dago problemarik. Eta horrek baita ere esaten digu, esperbentasun bat dagoela, hori ez dakit nola esan, zabaldu izan dela, gerra eta gizartearen arteko tarte hori, ez? Azkenean, gerra eta hasierako kontura bueltatzen naiz. Gerra profesionalizatu egin da geroz eta gehiago, ez? Eta hori jartzito iraunkorrak daude gaur egun, jartzito profesionalak, eta zibilei gerra ez da iaia eragiten. Ez dakit horrekin zure galerari entzun dudan. Euskal eremuaz arituko naiz, saiatu naiz, igual 20 minututan eta horrela nahi baldin baduzue, ez da baiatu dezakegu edo nahi duzuen inguruan komentatu dezakegu zer zer. Beraz, tarte horretan 15. mendetik 16. mendera arte, ze aldaketa eman ziren Euskal eremuan, alor militarrean. Abia puntua 15. mendean izango dugu lehen bezala. Ikusi dugunez, 3 ejertzito mota antzematen dira erdiaroko mendebaldeko Europan. Kontuan hartu behar daukagu hemen aztergai, itzalionetako aztergai soilik izango ditugula Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba. Nafarroa beste erreinu baten baitzen. 15 eta 16. mendeetan Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa gaztelaren barnean zeuden. Eta beraz, laburki azalduko dut nola funtzionatzen zuen gaztelako ejertzitoa eta gero uler dezazuen nola sartzen ziren euskaldunak hor bertan.
Bale. Beste Europako eremu batzuk ez bezala, gaztelan etzen pausu emandako aldaketa bat suertatu. Gaztela etzen pasatu derrigorrezko zerbitzu militarretik ejertzito profesional batera eta gero ejertzito iraunkor batera. Gaztelan salto bat eman zen. Hau da, derrigorrezko zerbitzu militarretik ejertzito iraunkorrera. Etzen tartean ejertzito profesionalik egon. Eta gaztelako ejertzito profesionala 1983an sortu zen. Hau da, Granada konkistatu eta urte batera. Eta gaztelako ejertzito iraunkorra sortu zenean, soilik zalditeriez osatuta zegoen. Soilik zalditeriez zegoen, ez zeuden oinezkoak. Hori baita ere gertatu zen Frantzian eta Bretainan. Hasieran beti ejertzito iraunkor bilakatzen da zalditeria, ze zalditerian borrokatzen dira nobleak, eta horrela nobleak mantetzen dute haien borrokatzeko funtzio sozial hori, eta gerora ja oinezkoak agertu dira. Eta, Vale, momentu horretar arte, 1983 arte, eta momentu horren ostean derrigorrezko zerbitzu militarra erabiltzen zen gaztelan. Eta derrigorrezko zerbitzu militar hori, Europan bezala, bi multzotan banatu dezakegu. Alde batetik, noble eta jaunen tropak ditugu, eta bestalde erregea beraren tropak. Azken multzo honetan kokatu beharko genituzke kontsejuek erreklutatutako tropak. Normalean erregeak gutun bat bidaltzen ziren kontsejuei, adibidez ezanez, 200 balestari behar ditut. Eta kontseju horrek 200 balestari bidali behar zituen kanpaina konkretu batera. Bai, beti udal kontzejua. Izan aldia hiribilduak edo udal kontzejua, hori da. Bale, eta, erregeak gizon kopuru zehatz bat eskatzen zuen normalen, eta hori ematen zen gaztela osoan. Euskal Eremuan ala ere aldaketak eman ziren alor honetan. Hau da, gaztelan hori horrela mantendu zen, erregeak kontzejuei tropak eskatu eta tropak jaso. Baina Euskal Eremuan Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan hori aldatu zen. Eta aldatu zen 15. mendearen erditik aurrera. Beraz, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban hermandadeak sortu ziren. Hermandade hauek geroz eta botere gehiago lortu zuten. Berez, zer ziren hermandadeak? Laburki ezan da, gauza pizkat komplexua bat da, baina kontseju eta hiribilduen elkarteak ziren. Geroko batzar nagusien aitzindari izango zirenak. Eta hermandade hauei esker, erregeak eskatzen zituen tropak negoziatzen hasi ziren. Hermandadeak tropa kopuruak negoziatzen hasi ziren. Hori gertatu zen 15. mendeko azken laurdenean, 1975 aurrera. Eta garapen honi esker, gaztelako erregeek hermandadi eskatu behar zieten tropak tropak negoziatzeko gai bilakatu ziren, adibidez. Nafarroko konkistan horretik, Granadako konkistara joateko 1986an, Gaztelako errege katolikoek 1200 oinezko eskatzen diete Bizkaiko hermandadeari. Baina Bizkaiko hermandadea gai da negoziatzeko eta ez du onartzen 1200 soldadu horiek bidaltzea. Eta azkenen lortzen dute 800 soilik bidaltzea. Horretzen duzue, azkenen sortzen da elkarte hori, eta elkarte horrek indarra ematen die erregearekin negoziatu aldezatzeko. Hau importantea da, ze azkenen gero askotan erregeak ez zuen ordaintzen eta igual hermandadek haiek ordaindu behar zituzten tropak, baina hori ez da beti ematen. Beste batzuetan erregeek ordaintzen zituzten. Beraz, hermandadek antolatutako zerbitzu militar hau mantendu zen 16. mendean, gerora baita batzar nagusien bitartez mantendu zen eta derrigorrezko zerbitzu hau erabili izan zen 15. mendean, 16. mendean eta baita ere 17. mendean. Eta
Adibidez, 16. mendean zerbitzu honen bitartez parte hartu zuten bizkaitarrek, gipuzkoarrek eta arabarrek Nafarroako konkistan baita ere. Beraz, hori derrigorrezko zerbitzua da. Eta derrigorrezko zerbitzuaz gain ejertzito iraunkorra daukagu, lehen aipatu dut Gaztelako ejertzito iraunkorra. Granadako gerra amaitua zegoen, 1983an, eta hortzen mugan antzematen zen etzai berria Frantzia zen. Gudu zelaia Italiako hegoaldea zelarik. Napoleseko gerren inguruan ari naiz. Ez dakit zagutzen dituzuen Napoleseko gerren inguruan, Kapitainia Handia eta kontu hau. Vale. Kontu hau azpimarratzea nahiko garrantzitsua da, 1984tik 1504 bitartean, Gaztelako ejertzito iraunkorran oinezkoak baita ere sartu ziren. Azienan soilik, zalditeria zegoen, gerora, oinezkoak baita ere. Eta horrek aukera berriak sortu zituen. Ez dakit hor ipini dudan, aukera berri kontua, bizimodu berri bat sortu zen. Puntu horretik aurrera, ejertzito iraunkorra sortu zenetik, momentu horretik aurrera, jendeak gaitzen, bere karrera ejertzitoan egiteko, eta horrela bizimodu bat bilatu ahal izateko. Ejertzito iraunkorraren kontua nahiko garrantzitsua da Bizkaia, Araba eta Gipuzkoarentzat. Ez dakit bando gerak ezagutzen dituzuen, Ganboatar eta Oinaztarren arteko gerrak. Batez ere eman ziren 1980tik 1983 arte gutxi gora bera. Tarte horretan gerra pribatu asko eman ziren. Pribatuak dira, leinuek egiten zutelako gerra mota hori. Aitonen semeek egiten zuten, eta tira. Hainbat urtez iraun zuen. Gerra hauek amaitzea ez zen batera erraza. Baina azkenen, amaitu zen gutxi gora bera 15. mendearen azken laurdenean. Zer gertatu zen? Bando gerretan aritu ziren tropa guztiak ohituta zeudela borrokara, eta ohituta zeudela gerrara. Zein izan zen erantzuna? Ejertzito iraunkorraren sartzea. Ez ziren denak sartu noski, baina askok zera egin zuten, ejertzito iraunkorrean sartu ziren, eta horrela, soberakin militar horri, irten bidea eman zitzaion. Gero ipatuko dut, nola oso garrantzituak izan ziren Euskaldunak adibidez Granadako konkistan. Batez ere oinezko bezala. Baina tira. Eta esan bezala, horrek bizimodu berri bat sortu zuen, eta hor nahiko esanguratzua da, Juan Urbietako kontua ez dakit zagutzen zuen, bera zalditeria astuneko soldadua zen, ejertzito iraunkorrean zegoen, eta Pabiako guduan, Pabiako bataian borrokatu izan zen, eta oso famatu da, Pabiako guduan, Frantziako errege zen Francisco Lehena harrapatu zuen. Eta horregatik da famatua. Uste dut kapitaina zela gaina, ez zela soilik soldadu, ezik eta kapitaina zela. Baina, ez dut horretzen orain. Berriz ere, antolakuntza militarra aipatu ostean, armamentua aipatu beharko genuke. Europako testu ingurua aztertu dugunen ikusi ditugu nola arma eta armadurak, Europar testu inguruen ikusi ditugun arma eta armaduren antzekoak erabiltzen ziren Euskal Herrian. Adibidez, hasiera batean, saldunen armadura, bando gerretan batez ere, bando gerretan parte hartutako Aitonen zeme bat da, Martin Ortiz de Marti hartu du izena, Erandion, erretikoa da. Aski Erandio goikoa da auzoaren izena, ez dakit ezagutzen zuen oso auzo txikia da. Eta bertan Eliza bat dago, Antramari Eliza. Eta hor dago Martin Ortiz de Marti hartu, lurperatuta. Eta hor
ikusten duzuen nola bere armadura oso argi eta garbi ikusten da. Hemen baita ere detaile ikusten da, nola armadura lotzeko parteak, eta gainera oso importantea da Martin Ortiz de Martiartu, ze normalen Euskal Herrian ez dira kontserbatu, alako 15. mendeko gerlari baten edo zaldun baten eskulturarik. Adibidez, Kastelan asko daude, Ingalaterran, are gehiago Ingalaterran asko eta asko daude. Baina Euskal Herrian, soilik bi daudela, Nafarroan nahikotxo, laupa bost. Hala ere, Bizkaian bakarra dago, hau, Gipuzkoan ez dut uste batere dagoenik, ze baina 15. mendeko eskultura bat dago, zaldun baten eskultura, oinatin, baina horrek ez dauka armadurarik, eta Araban badago Aiaran, ez dut horretzen Kejanan, hor dago Ayala, Pedro López de Ayala, eta horrek baita ere badauka armadura. Beraz, hau da, esango nuke bando garratako adibide bakarra. Hala ere badaude beste eskultura batzuk adibidez Euskal Herrian, Bizkaian baita ere, armadura ikusteko. Ez hautzen duzuen Gorteleko mamuak. Oso altu daude, ez da nahiko altua da gainera Ondarruko Eliza, Elizaren goikaldean daude, justo. Hemen ez da oso argi ikusten, nahiko zaila da argazki on bat aurkitzea, esan bezala oso goien daude. Baina hemen ikusten dira behintzat bi armadura daukatenak, 15. mendeko armadura daukatenak. Eta alakoak erabili baditu jakin analizateko zein motako armadurak erabiltzen ziren Euskal Herrian 15. mendean. Baita ere beste bide bat dago, adibidez, egin aldena da Lope García Salazarren obra irakurtzea eta hor armadurei egiten zaien mentzio eta hori aipatzea. Hala ere, dokumentazioan armadurak baita ere aipatzen dira. Eta hau, adibidez, Ondarruko artxiboan gordetzen da. Ikusten duzuen nola oraindik 1985ean Erdiaroko arma tipikoak agertzen direla. Eskudos, ballestas, corazas, ikusten da argi, ezta? Justo hori negrita pinot. Eta behan baita ere jartzen du. Presento 29 hombres armados, sus lanzas hau alarde bat da. Ikusteko zenbat gizon dauden Ondarrun momentu horretan. Jartzen du, sus lanzas, escudos, espadas, y ballestas, y carcajes, y corazas, y armaduras. Hau da, Erdiaroko panoplia tipikoa. Ikusten duzu baita ere nola, hau alarde honetara etortzen dienak ez dira zaldunak. Ez dira zaldunak eta hala ere armadura daukate. Hau importantea da. 15. menderako espatak eta armadurak batez ere petoak oso merkeak dira. Oso merkeak dira batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan. Ze Bizkaitik eta Gipuzkotik burdina ateratzen da. Eta burdinola asko daude. Eta argi ikusten da iaia edonork, edozein gerlarik eraman zezakela espata. Eta normalean espata beti arma garesti bat izan da. Baina, ja 15. menderako oso gauza merkea zen. Oso gauza merkea baino, nahiko merkea. Bale, ikusten zuen, hemen ez dira oraindik 10 urte pasa, eta ja armak aldatuko ziren. Zuitzar estiloa Bizkaian agertuko zen. Eta, noski Bizkaian, baina baita ere Gipuzkoan eta baita ere Araban. Hau da, hemen, Gaztelako erregeek Erdiaroko armak eskatzen dituzte, baina 1503an Zuitzarren estiloko armak eskatzen dituzte. Hori ikusten zuen egiten. Para pelear a pie de la manera que se arman pelean los suizos. Eta behan jartzen dut zer eraman behar duten. Picas, aradas y enteras y armaduras a la suiza. Armaduras a la suiza horiek koseleteak dira. Uztut karri dela baita ere koselete baten idea ikusteko zuek zeden koselete bat. Beraz, Suitzaren garaipenen oihartzuna baita ere Iberiar penintsulara heldu zen. Eta horregatik eskatzen dituzte Suitzaren estilon jotea, hemen kasu honetan euskaldunei.
Suitzarrak ezagunak ziren lehenik ere gaztelan, Suitzar mertzen erioak juntzen ziren gaztelako konkistara, Granadako konkistara eta baita ere beste kanpaina batzuetara. Baina, hau nahiko askar pasatu nahi dut, bestela. Hau Oñatiko artxiboan dagoen beste dokumentu bat da, eta hemen ikusten da nola Oñatiko jaunak erosten dituen 50 koselete. Hau ez dut nire gertetan ipinio arkatu, baina bigarren lerroan ikusten da 50 koseletes. De repente, jende askok, jende gehienak, izatez, bere aienarrak zituzten, danek, baina erdiaroko armak ziren, betereko kakotxen artean erdiaroko armak. Bat ziren, espata, eskutua, eta de repente, egun batetik bestera, suitzarren estiloko armak eskatzen hasi ziren. Horregatik, adibidez hemen, Oñatiko kondeak, koseleteak erosten ditu, gero pikak ez dira batere garestiak, zazkinen egurra da, eta puntan, burdin zati bat. Baina, eta baita ere ikusten da, beste kontxago batzuetan nola batzen diren, koselete hauek erosteko eta behar den armak prest izateko. Hau da koselete bat. Igual noiz bait ikusten dut filmeren batean edo. Ezberdina da eta ez da erdiaroko armaduren antzekoa, baina ez da oso ezberdina ez da. Eta armekin bukatzeko kontu txiki bat. Ez dakit hau noiz bait ikusi duzuen. Hau alemaniar bat hori Christoph Weidit, hori Iberiar penintsulara bisitan joan zen, 1528, 1529 urteen bitartean, eta bertan ikusi zuena, batez ere janskera eta marrastu zuen. Baita ere, gerraren inguruan marrastu zuen, baina baita ere, eguneroko janskera baita ere marrastu zuen. Hori Wikipedian bere marrazki guztiak daude. Eta hori da, emakumeen... Eta, suposatzen da, eskerrekoa nekazari bat dela, igual neko arraro da nekazari bat balesta batekin ikustea, eta eskumakoa hori gerlari bat da. Gerlari aitonen zen bat. Hau da, gerlari noble bat. Bi lantzekin, ziurrenikoi lantza jaurtigarriak izango direla, eta gero, espata eta eskutua. Arare horrek ez dauka armadurarik. Baina, soilik ikusten zazuen nola ikusten zituen aleman batek. Eta ja bukatzeko. Ja taktikak. Hau da, ikusten duzuen nola antolatzen ziren armadak, nola antolatzen ziren ejertzitoak Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Ikusi duzu baita ere, zen motatako armak eramaten zituzten. Eta hori nola borrokatzen ziren. Hiru multzo nagusi egin ditut hor. Eta hiru multzo nagusi horietan ikusten da baita ere iraultza militarren inguruko kontu bat. Infanteriaren iraultza bat eman zen Euskal Eremuan 15. mendetik 16. mendera arte, erantzun laburra ezezkoa da. Berez berdiaro osoan zehar, Euskal Eremu osoan zehar, Nafarroan baita, oinezkoak ziren nagusi. Zalditeria oso gutxi erabiltzen zen. Eta adibidez, Nafarroako konkistara joan zirenean, Bizkaitarrak, Arabarrak eta Gipuzkoarrak eta Granadako konkistara joan zirenean, beti oinezko bezala agertzen ziren. Are gehiago, bandogerretan, iaia beti oinezko bezala agertzen dira. Zaldun bat agertzen baldin bada, beti aide nagusia da. Soilik aide nagusia juten da gerrara, zaldiz. Horren zergatian daiko argi dagoela ezan nuke, berez ez da bate erraza zaldi gainean borrokatzea ez Bizkaian, ez Gipuzkoan. Araban Bizkat errazagoa dela zango genuke, baina Bizkaian eta Gipuzkoan ez da bate erraza. Eta horregatik, bando gerratan ematen zen gerra mota, mendi gerra zen, hau da mendietan ematen zen gerra, tropa harinak zeuden oinezkoak nagusi jarri dut, balestariak batez ere, balestariak oso garrantzitsuak ziren, eta hau laburki azalduko dut, bestela denbora joango zait, etorretzeak hori
dorretxe asko bizpet eta Gipuzkoan dorretxeak oso garrantzitsuak ziren. Ez soilik defendatzeko, defendatzeko balio duten dorretxeak bai, baina baita ere erasotzeko. Hau da, normalean, gerlari kopuru txikiak sartzen dira dorretxe batean eta dorretxe horretatik erasoak botatzen dituzte etzailaren lurraldetara. Eta horrela borrokatzen zen batez ere bando gerretan. Baina inoiz ez duten etzailaren dorretxea konkistatzen. Akaso dorretxea hartzen baldin bazuten, gero suntzitzen zuten. Ez zeukaten, ezin zuten gero konkistatutako dorretxe hori mantendu. Hori oso zaila zen. Beraz, suntzitzen zuten, eta horrela saiatzen ziren irabazten. Berez, spoiler egin dizuet, inork ez zuen irabazi, oso zaila zen irabaztea, leinu asko zeudelako, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba ez direlako hain handiak, eta azkenean leinu asko baldin badaude, eremu txiki batean, eta danak dira, danen lagunak, bi bando daude, badakizue, anboatarrak eta oinastarrak, eta beti guturen bat ematen baldin bazen, setioren bat ematen baldin bazen, beti agertzen da etzai berri bat, beti agertzen zen etzai berri bat, eta horregatik inor ezin zuen irabazi. Hala ere, pare bat bataila, Angureneko bataila, justo Martin Ortiz de Martiartu horitzen duzu ikusi dugula hor eskultura eta bere hilobia da, justo Martin Ortiz de Martiartu Gangurenen hiltzen, Gangureneko guduan, hor Bilbo gainean, Santa Marinan, Santo Domingo barkatu. Eta Elorreko gudua. Gero, Gaztelako ondorengo gerran eta Granadako konkistan, bando gerrak bukatu zirenean, Euskaldunak oso preziatuak izan ziren. Esango nuke akaso oinezkorik onenak zirelako. Arrazoi batengatik. Ja, esperientzia handia zeukatelako bando gerren ondorioz. Zera, bando gerretan esperientzia lortu zuten, eta batzekiten nola borrokatu, batez ere gune menditzuetan, eta hori eslatu zen gero Gaztelako ondorengotza gerran eta Granadako konkistan. Adibidez, Erreroseko gazteluan 1975ean, hor, suposten da, bizkaitarrek gaztelu hori iaia haien kabuz erasotu zutela eta konkistatu zutela. Eta baita ere Loja Granadako erresuman kokatzen zen, eta Lojako arrabala setiatzeko bizkaitarra baita ere joan ziren lehenak eta garaipena lortu zuten. Kontu txiki bat, normalean 15. mendean eta iturriek, batez ere Gaztelako iturriek bizkaitar esten dutenean euskaldun esan nahi dute. Ose, haiek bizkaitar erabiltzen dute baita ere euskaldun esateko. Eta Bolbararekin esperientzia erakutsi zuten baita ere gerra horretan, Gaztelako ondorengotza gerran. Ziurrenik badakizue, Hondarribiak setio asko jasan izan dituela bere historian zehar. Lehenetarikoa 1476koa da. Eta setio horretan, Juan de Lazcanok eta beste aiden nagusi batzuek prestatu ziren Frantziaren aurka egiteko. Frantziako erregeak ejertzito bat bidali zuen, Hondarribia konkistatzeko, kainoi askorekin, eta haiek batzekiten zer egin behar zuten horri aurre egiteko. Kontuan hartu behar daukagu egungo egun Hondarribian dauden harresiak 16. mendearen amaieran sortu zirela. Lehen, erdiaroko harresi normalak zeuden, altuak eta argalak. Eta, prestatu ziren eta harresien aurrean baita ere trintxera modukoak egin zituzten, eta, azkenean irabazi zuten. Eta, badago ereserki bat, badago poema bat Juan de Lazcanoan inguruan ezakiten txundu zuen noizbait, da Juan de Lazcano beltzarana Gipuzkoako kapitaina, frantses osteak jakingo du ura Hondarribian zala. Eta, batez ere bandogerretan eman ziren ekintza militarren inguruan, baina baita ere beste gerretan eman ziren ekintza militarren inguruko alako poema asko mantentzen dira euskeraz. Hori Koldo Mitzelenak
batu zituen, liburu batean, liburua interneten dago, PDF-an, eta debalde da, ditzen da Textos Arcaicos Vascos, eta oso ondo dago horiek ikusteko. Eta bukatzeko Nafarroko konkistan. Nafarroko konkistan pare bat aipatuko ditut batez ere. Noain eta San Martxalen. Noain, importantea da iraultzaren testu inguru honetan, ze Noainen esango nuke igual lehen aldia dela Euskal Herri osoan erabiltzen dela artilleria, kanpaina artilleria bezala. Hau da, artilleria erabiltzen dela gudu zelaian, batai baten testu inguruan. Aurretik, bolbora erabiltzen zen, kainoiak erabiltzen ziren badorretzeak erasotzeko baina beti ere setioak burutzeko. Baina Noainen erabiltzen ziren bataian irabazi ahal izateko. Bukatzen Noa, eta bukatzeko San Martxal. San Martxal importantea da mendigerra izan zelako. Hemen daukazue, Buñetonezeko dorretzea, nahiko ez dakit ezagutzen duzuen, hemen Lope Gartzia de Salazar bizi izan zen, hau muski zen dago, eta hemen idatzi zuen Bienandanzas fortunas. Hemen zatitxo bat ekarri dezuet. Hau nahiko askar faztuko dut, bestela ez diten borarik emango, ala ere PowerPointa edo nahi baldin baduzu ezaidazu eta bidaliko dizuet, eta jazta. Hau adibidez, hemen Elorrioko gudua deskribatzen da, hemen Lope Gartzia de Salazarren seme, bi edo hiru seme hiltziela, eta hemen kontatzen du nola Gonzalo de Salazar hiltzen. Juan da Bendañoren aurka borrokatzen, Elorrio ibilduko ateen aurrean. Hau, San Martxalgo guduan mapa taktikoa da, ikusteko ze mugimendu eman ziren, barkatu gaina askar juteaz, ez dela ez digo denborarik emango. Eta ja, ondorioekin bukatuko dut. Beraz, Europarekin alderatuz, hau da, Euskal Eremua, Europarekin alderatuz, eman ziren garapen militarrak antzekoak izan ziren. Aldatzen den gauza bakarra erritmoa izan zen. Mendebaldeko Europan eman ziren iaia garapen guztiak, Euskal Eremuan eman ziren. Zoirik, esan bezala, erritmo ezberdin batean. Antolakuntza militarra etzen bat batean aldatu, berez antolakuntza militarra aldatu ahal izateko beste gauza batzuk aldatu behar dira aurretik, administrazioa aldatu behar da, instituzioak aldatu edo erakundeak aldatu behar dira, eta beste hainbat gauza aldatu behar dira, antolakuntza militarra aldatu ahal izateko batez, erdiaroa zari naiz noski. Eta naiz eta ejertzito iraunkorrak agertu, Euskal Eremuan, derrigorrezko zerbitzua mantendu zen. Hau, Europako beste leku askotan eman zen baita ere. Horrekin batera, denborak aurrera egin ahala, armak moldatuz joan ziren, ikusi duzuen hola, hasieran hori espatak, eskutuak eta eskatzen dira, eta gerora ja, suitzarren estiloko pikak, koseleteak eta eskatzen diren. Eta era berean hasieran balestak eskatzen dira, eta gerora espingardak eskatuko dira, eta gerora arkabusak eskatuko dira. Hala ere, hemen landu dugun kronologia hau, nahiko goiztiarra da arkabusen inguruan hitz egiteko. Eta, funtsean taktikek biziraun zuten. Antzeko taktikak erabiltzen ziren bando gerretan, eta adibidez, Nafarroko konkistan. Taktikak aldatu ziren noski, baina funtsean mantentzen ziren. Hau da, mendigerra zen nagusi, Euskal Eremuan, batez Gipuzkoan eta Bizkaian, eta antzematen diren aldaketen artean, piken erabilera noski, ze pikak erabili behar dira lurralde lau batean, eremu lau batean, eta hori gudu zelaian erabiltzeko da. Pikak ez dira erabilgarriak mendigerra egiteko. Hala ere, naiz eta arma horiek erabili, Euskaldunek mendigerra egiten zuten oraindik ere 16. mendea hasieran. Eta kainoien hobekuntzak kainoietan jarri gainuen hor barkatu. Eta hobekuntzak kainoietan eman ziren. Kainoiak geroz eta eraginkorragoak ziren, geroz eta kainoi gutxiago behar ziren gaztelu bat botatzeko edo arresi bat botatzeko, eta alakoak. Naiz eta Europako aldaketa, Europan eman ziren aldaketa iaia guztiak Euskal Herrian eman ziren,
euskal berezitasun bat dago, eta hori da hasieran aipatutakoa. Hermandadeen eta batzar nagusien garrantzitsua, hasieran hermandadeen eta gerora batzar nagusien garrantzia erreklutamendu antolatzeko. Antolamendu militarran eskua sartzeko. Hermandadeak monarkiaren solaskide agertu ziren, hiribildu eta kontsejoen gainetik, eta horri esker gero tropa kopuruak eta negoziatu ahal izan zituzten. Eta berez hori da komentatu behar dizuedana. Nahi baduzue, nahi duzuenaren inguruan hitz egingo dugu, baina nahi baldin baduzue. Eskerrik asko. Hori egia esan da ni ez dut inoiz ikusi. Artikulu pare bat irakurri dut Francisco García Fitz erdiarolariak idatzi zuen horren inguruan, eta erantzuna baiezkoa da. Baita ere bonanteak eramanten zituzten, eta baina batez ere esango nuke kanpaina luzeetan. Hau da, adibidez Granadara joan baldin baziren, igual eramango zuten, baina adibidez gerra baldin bat zeukaten, Nafarroako mugan normalean igual pare bat astez egongo ziren etetik kanpo askoz jota, igual hilabete bat, baina az gehiago. Baina hori ikusten da baita ere erdiaroan. Hala ere, esan bezala ni ez dut inoiz ikusi hori dokumentazioan, ez kroniketan ere. Justo hori egiten zen batzuetan, ez askotan, gehienetan etzen egiten. Diozu adibidez, bandogerretan edo gerra konkretu batean, edo orokorrean. Adibidez, bandogerretan ezango dizut. Bandogerretan askotan egiten zena zera zen. Igual, etxaia desafiatu eta leku batean geratzen ziren. Adibidez, Gangurenen, justo Bilboko gaineko Santo Domingon, elkartzen ziren, hor jotzeko eta hor gudu zelai bilakatzen zen. Baina gehienetan etzen hori egiten. Gehienetan mendi gerraren funtza segadak dira. Segadak egiten ziren, eraso txikiak, eta jazta. Hala ere, uste dut, 4-5 aldiz askoz jota eman zela hori. Elkarrekin adostea gudu zelaia. Eta horren inguruan, kuriosidade bat, ez dakitak izan, hori Ganguren non dagoen badakizue, hor Bilbo Artxandan, hor dago justo Ganguren, justo Ganguren, horri da nahi deitzen zaio Ganguren, eta kuriosoa da, hori Gangureneko bataia eman zen 1454an, eta beste bataia bat eman zen 13. mendearen amaieran. Beraz, 2 bataia, eta ja, justo badago hor lautada txiki bat, eta lautada horri deitzen zaio gudu bikolanda, justo horregatik, hor adosten zuten hori borrokak eta adosten zituzten. Leku batzuetan baina baita ere Gaztelako leku horiek sortu zuten izan zen hermandade bakar bat, Gaztelako hermandade bakarra. Bizkaiko, Gipuzko eta Arabako hermandadeak ez diren hermandade horretan sartu, baina beste eremuek sortu zuten hori, Santa Hermandad, Hermandad General. Eta hori sortu zuten, baina ez zuen berdin funtzionatzen, eta azkenen desegin behar izan zuten. Ez zuen hemengo hermandadek izan zuten garapena izan gerora hori, batzar nagusiak eta... Beste galderarik badaukazue?
Egia da esan da, bai, hori ikertzar dago oraindik. Ez dago, askotan bilatu izan dut, ez dago, ikerlanik horren inguruan. Dokumentazio bidali dut eta dokumentazioan ikusten dena da, puntu batzuk ja agertzen direla, eremu batzuk, produkzio eremu batzuk agertzen direla ja euskal geografian. Adibidez, Tolosan ezpatak eta armadurak Markinan. Berez, 1900 eta uste dut 1989an, ez dakit fijo, baina uste dut 1989an, greba bat eman zen Markinako armeroen artean. Markinako, armak egiten zituztenen artean. Eta berez, alako armen industria bat ez da bat-batean sortzen. Ziurnik lehendik zeozer bazegoen. Eta kontuan hartu barrako hau, esan bezala, 16. mendean, igual, 16. mendeen erdialderako, oso potentea zela Euskal Herria armen produkzioan. Zorik ikusi barra daukagu, Ingalaterran, espata mota bati, txikiak dienak eta nahiko zorrotzak, hoiei Bilboak deitzen zieten, Ingalaterran, Bilbon sortuak ziralako. Beraz, baina hori egia zen da ikertzar dago erdiaroan. Hori ikusi... Bai. Hori da. Eta 15. mendean ikusi ditut. Batez ere Arrasaten, adibidez Arrasaten ikusi dut, lantzagile bat zegoela eta lantzagile horrek egiten zuena, eske dokumentazioan zorik hori ageri da. Lurrak erosten zituen, batez ere basoak, Arrasaten inguruan, gero hortik egurra lortzeko eta lantzak lortzeko. Baina ere, sentsazioa ematen dut, behintzat, igual erdiaroen amaierako, oraindik 15. mendearen amaierako, produkzioa oso deslokalizatuta dagoela. Ez daudela hor produkzio zentro handiak oraindik. Naiz eta igual antzematen den Markinan, Tolosan, eta baina oraindik nahiko deslokalizatuta dagoela. Hori 16. mendean. Bai, baina justo. Bai, alare hori dokumentazio oso gutxi dago horren inguruan. Hori igual komenia biltzea eta ikustea ea zer dagoen, baina hori oso interesgarria da gaina. Hori da. Eta diz Markinak... Hori da. Edo ez baldin bada zer gertatzen, ediz Markinako kontu hori badakigu Markinan armadurak egiten zela, greba egin zutelako. Zer ez dela, ez dakigu ezer. Baina, bueno. Zer esan nobleen eta herriaren arteko harremanei? Zer ziren, zerriak, izterrak, udaroste bat bestearen kontra? Bai, hori, denetarik dago, eta azkenen kontuan hartu beharra daukagu, adibidez, gerra zibil asko egon ziren 15. mendean Gaztelan. Baina egia esan da, gehienetan Euskaldunek gerora irabazle suertatu zen fakzio okeratu zuten. Horregatik igual liskar gehiegi ez ziren egon, baina liskarrak beti duen orain ez zait bururatzen adibidez. Oso famatuak dira Bizkaiko nobleak eta baita ere Bizkaiko oinezkoak. Oso azkar azaratzen zirelako ez baldin bazuten soldata jasotzen. Eta, barkatu, lehen bezala, Bizkaitarrak aipatzen denean Euskaldunak esan nahi dut. Ze hori ez da Bizkaitarra nahi zelako, erdiaroan horrela zelako. Galdera gehiagorik? Edo... Bale, eskerrik asko, benetan. Eskerrik asko etortzeagatik eta datorren asteartean berriro Albaro Adot izango dugu hemen, esan bezala Nafarroko konkistaren ondoren
Nafarrek eta frantsesek, legitimistek eta Nafarroa birkonkistatzeko egin zituzten saiakeren inguruan arituko da bera. Orduan, ea ikusten gehan berriro. Ni esker. Zeri jo. Oainik ere urdurik jartzen nahi zelako. Hori beti. Eta esperientzia ditzen da, baina ondo.